EITBen kirola biribildu egin dugu eta aro berri batiekin. Kirola sentitzeko, bizitzeko eta kontatzeko modu aldatuko duen aroa. Hemen da, kirolak, nortasun propioa duen marka. Era dinamikoago batean, modernoago, koloretsuago, entretenigarriago, gureago. Kirola bizi egiten delako, eta beste modu batean kontatzen delako. Diziplina bakoitzak bere kolorea izango du. Arraunerako arrosa, txirrindularitzarako urdina, laranja herri kiroletarako, frontoirako zuri beltza, eta berdea gainerako kiroletarako. Erraz identifikatuko gaituen unibertso bisuala. Uda honetan estreinatu dugu grafismo berria estropadetan. Ondoren, frontoietara eta herri kirolen unibertsora ere iritsi da. Eta orain, urrats handi bat eman dugu. Ongi etorri kirolak eitb.eusera. Helburu argi batekin sortu den ataria. Mundu digitalean kirole referente gisa posizionatzea. Publiko berriak, batez ere gazteak, erakarri eta kirolaren bidez, gure nortasunari balioa ematen jarraitzeko asmoa duen webgunea. Euskara espazio berrietara eramateko zubia. Leiho berri bat Europan lehian ari direnentzat. Eta arreta berezia bai kirol gutxituei zein emakumeen ikusgarritasunari. Edozein lekutan, edozein unetan, zuk erabakitzen duzu noiz eta nola. Kirolak eitb.eus berria zabalagoa da, intuitiboagoa, ikusentzunezkoagoa. Gozatu streaming bidezko kirol emanaldiez, erabiltzaile esperientzia hobearekin. Arraunean adibidez, multikametan seinale guztiak aktibo egongo dira, ez dezazun ezer galdu. Emaitzak eta sailkapenak zuzenean eta une oro eguneratuta. Eta gainera, zuzeneko sarbidea izango duzu gure sare sozialetako edukirik ikusienetara. Instagrameko kliska vertikalen bidez abisuak jasoz. Zuretzaten albisteak gorde, streaming abisuak jaso, eta laster zure gustuen araberako azal pertsonalizatuaz gozatu ahal izango duzu. Berrikuntza funtsezkoa izango da etapa berri honetan. Zuzeneko emanaldiek protagonismo handiagoa izango dute, eta zuk une bakoitzean zer ikusi aukeratu ahal izango duzu. Erreproduzitzaile berean batera dauden streaming playlistei esker. Eta hori guztia hasiera baino ez da. Laster, kirolak webapa jarriko dugu martxan. Baita WhatsApp zerbitzua ere. EITBren kirol unibertso osoa eskura izan dezazun.